Kaixo lagunak, Mariaren eskolako ikasle batzuk gara. Gure izenak hauek dira, Naroa, Arkaitz, Kenneth, Valentin eta Mia. Ahorko lapilloa, txistea, asmakizuna eta horrelako gauzak kontatuko dizkizuegu. Ea gustatzen zaizkizuen. Kaixo, ni Naroa naiz eta elkarrezketa egingo dut. Zein da zure janari gustokoena? Makaroia. Zein jolas gustatzen zaizu? Langile al zara? Bai. Zer arropa gustatzen zaizu eramatea? Normala. Zein da zure animali gustokoena? Katua. Zein da zure lagunik goberena? Sara. Zer laguna gustatzen zaizu? Mia. Ni ez naiz lehorrezaina, baina nik polena ematen du landareari. Zein naiz? Ni erlea naiz. Negar eta negar dago, errosa gurea. Katu ejan diotela, bai lebadurea, ez egizu errosa, ez egin negar. Ez zara geldituko lebadurik barik. Aizu amatxoz trumaika, ari alda. Ez aitatxoz zuruaingaritza, ari da. Ahoko lapilloa, txetxe, abia prestatzen, txo. Uraitza, tinjaion, txa. Gorputzen, luma, txu. Mokoa ere badu txi. Entzun, tai eta ikusi, txo, txa, txu, txori, egalari. Zorion etxe ondako tenez, olezi egitera gatoz, aterik hartu gazara, autere bitzeko askoz. Batzoko ziren besotan, zua zizuzuzutan, ortean txorbairaz zorietan. Zua zizuzutan, zorgina salto mendietan. Bueno, lagunak, bukatu da gaurko irrati saio hau zuek ondo pasako zenutela espero dugu. Eskerrik asko eta beste bat arte. Agur!